Badira lekuak gorputza sendatzeko sortuak diruditenak. Isilean, barruko zauri ikusezinak askatzen diren bitartean. Alaxe egiten dute Jone Bordatoren istorioek. Azaletik barrurako bidaia intimoa proposatzen dute, erroen izerdia narrazio liburuan. Jone lehenengo liburua, eskuetan, zer sentitzen da poza? Poza, bai. Pozgarria. Bai. Pozik proiektua bururaino eramana izan delako eta polita da ikustea objektua, beraz, posta naiz, bai. 3 ipuin liburuan eta momentu ezberdinetan idatzitako ipuinak bildu dituzu eta liburuak kaleratu. Bai, hori da. Badira bi duela aspaldi idatziak nintuenak eta azkena joanen neguan, barkatu idatzitakoa. Eta hala, 3 biltzen ditu bilduma horrek. Azalean oso azal polita dauka liburuak eta kafesne baten inguruan protagonista batzuk eta ipuin bateko protagonistaren batzuk bilduko dira hitz egiteko eta barruan daukaten sekreturen bat elkarrekin konpartitzeko. Bai, 3. Ipuinan agertzen den pasarte batetik hartua izan da, azaleko irudi hori, eta bi protagonistak elkartuak dira kafesne baten inguruan, baina infusio baten inguruan. Eta da ipuineko momentu, momentu berezi bat, biek konpartitzen dutelako sekretu hori, baina eskas zaizkielako bata edo besteari parte batzu eta momentu hortan konatzen dizkiote elkarri. Irakurleari emango zaizkio 3 ipuinetan, erroen inguruan gogoeta egiteko, hainbat hausnarketa bildu dituzu liburuan. Liburua oso ondo idatzita dago, Jone, oso ederra da irakurtzeko bai, oso era poetikoan idatzita dago. Apurtxo bat gogoetarako izango da? Liburuaren liburua zein izango da? Irakurleak zer jasoko du? Pentsatuko du? Bai. Pentsatu eta espero dut pixko bat sentitu ere. Zenta duritzen zait 3 ipuinetan ere agertzen dela hori sentsazioen, gorputzaren, emozioen arteko lotura hori eta sentikortasun hortatik idatzia izan dela. Beraz, espero dut hori heltzen zaiola irakurleari. Azparnekoa zara? Bai. Euskal Herritik kanpo ikasten leku askotan, ibili zara, ikasketa ezberdinak dituzu bai, filosofia ikasketak eginda, esan dugu, filosofetako dugu liburuari esker, Parisko Sorbonan filosofia ikasita, gero etorriko zara Euskal Herrira, ibiliko zara irakasle, Baionan, filosofia irakasle, eta orain bestelako kontu batzukin. Bai, hori da, egon nintzen ere partez Donostiako Unibertsitatean filosofia ikasten, Parisetik itzultzerakoan. Eta orain energetika txinatar tradizionalean murgildua naiz eta emaiten ditut akupuntura eta xiatxoko hartak. Filosofia hori zabaltzen doa. Mendebaldeko ikuspuntutik, ekialdeko ere sartu dugu, Jone, eta portxuet osatu ez da emozioen bide hori. Liburuan egingo dana, esan dugun moduan, eta portxuet liburua izango da, Jone gustatzen zaigu, idazten dugunean eta irakurtzen dugunean, iparraldetik datorren liburu bat bebai, ze zubilan egin alduen liburu batek bebai, ez da? Geure artien eta herri moduen eta Euskal Herritar moduen bebai, liburu baten bueltan batu guztiok, eta gauza berdinak, jaso? Bai. Bigarren ipuinan talde nortasuna edo euskalduntasunaren gaia johatua da. Bada bi pertsonai nagusien arteko elkarrizketa luze bat, bata narratzailea euskalduna da eta bestea espainola, andaluza. Eta uste dut elkarrizketa hortan agertzen direla kasik euskaldun oro gutiengo kultural baten kide denez, kasik euskaldun oro batzuetan bizitzan
konfrontatzen den egoera bat, hola bere elkarrizketa batean bere nortasuna justifikatzeko beharra sentitzea eta hori besteari gehiengo baten kide den bati azaltzeko premia hori senditzea eta bar. Eta, hala. Etxetik hurbil ekarri gaituzu, hementxe gaude Termatan eta Kanbon, ze leku ederra, ze paraje ederra bai, ezta? Etxean ongi beti. Bai, kanpoan ere, baina ongira badugularik askatasuna etxetik joan eta behitz etorri alizaiteko. Amaia dutxatzera joan zen. Ura beroan ezarri zuen, ahal bezain bero bere azala gorritzeraino. Eta horroaz hasi zen. Oihua sabel azpitik igatzen zitzaion. Haserre zen, oldarra askatu behar zuen. Jone Erroen izerdia, barneratu egingo gaitezu liburuari esker, eta barne sentimenduak eta pertsonok ditugun minak, eta batez ere ezkutuko minoiek azaleratzen ahaleginduko zara. Bai. Tituluak, nola jarri zenion titulua liburuari? Titulua bilatzen egon nintzen momentuan, beste titulu batzu nintuen gogoan, leialtasunak tituluari pentsatu nuen leialtasunak pluralean, kondatzen diren 3 kontakizunetan pertsonaiek leialtasun batzuei uko egin behar dutelako, haien buruari leialagoak izaiteko nolazbait. Baina metaforak gustatzen zaizkidanez, eta kanpoan ibiltzen nintzen, zuaitzai begira, eta hola etorri zitzaidan ejoen metafora, eta beraz ejoen izerdiari pentsatu nuen, ari gorri bat delako ere ipuin horien artean, pertsonaiek haien ejoen bila joan behar dutela, haien baitan izkutua denaren bila, inkonsientean dutenaren bila, hori argitan ezartzeko eta konsientzia hartze batzuen bitartez, haien ibilbidean pixka bat askeago edo lasaiago segitu ahal izaiteko. 3 ipuinek osatuko dute liburua, 3 kontakizun, epe ezberdinetan idatzita, urtea ere ekarriko dutelako, horrelako izan da, idazketa unea ere bai? Bai. Lehen 2 ipuinak aspaldi idatziak nintuen, duela kasik 15 urte, eta 3. aldiz joan den urtean idatzi dut, joan den negu da berrian. Jone, 3 kontakizun, 2012koa lehenengoa, 2015koa, bigarrena eta 2025koa, 3. Eta agian lehenengo biak izango dute antzekotasun gehiago, 3. oso ezberdina da, idazteko manerak moduak ere ezberdinak izan direla, aitortu duzu. Ez dakit 3. Eta ipuin barriena denak luzeena izango da, pisu gehien hartuko du liburuan bebai, agian hori izango da oinarria, baina nolako izan da, idazketa prozesua eta ze ezberdintasun egon da? Bai, pixka bat labur bildu duzu, baina hori da, lehen biak aspaldi idatzi nituen. Gazteagoan nintzen, behar bada maturitate gutiagorekin ere, espero dut, urteak hortan eman nautela. Eta idazketa prozesuaren aldetik, lehen biak janen nuke idazten hasi eta ari bat tiratzen den bezala idatzi dituztela lehen lehotik azkenera arte. Gero behitz hartu ditut, behitz landu, aldaketa batzu egin, baina idazketa hola egina izan da. Eta 3. aldiz, ahas desberdinki idatzi dut, parte txikika idatzia da. Eta ez dut, ez dut ordeno kronologiko horik segitu. Parte batzu bukaeran agertzen direnak, lehenagokoak baino aintzin idatziak nintuen, eta beraz, gehiago puzle bat bezala eraiki dut. 3. ipuina. 3 ipuin oso ezberdin, baina esan duzu lehen, ari gorri bat badute zerbait guztiek, badute esan dugu, barnetik datorren min hori, geure buruari aurre egin beharra bai, amaiera ona esango dugu, dutela guztiek, inflexio puntu horretatik aterata, aurrera egingo dutelako guztiek bai, eta askotan bizitza berri batekin. Bai, hori da. Hortan dira ipuinak.
Eta hori zen, bai, helburua ere, pentsatzen dut, hiru ipuin horientzat, erakustea bizitzan bat direla batzutan kontzientzia hartze garrantzitsu batzu aldaketak gertarazten dituztenak. Eta hori da hiru ipuinetan pertsonaia gertatzen zaiena. Ana, izango da, lehenengo ipuina, min berezi bat egongo da hor. Bai, emazte gazte bat da, Ana, gizon batetaz bere isi dena, eta bere esketa horren ondoren zailtasun handiak ditu berriz ere bere bidea segitzeko, berriz osatzeko, zauri handi bat izan da bere esketa hori. Eta nolazbait bat dirudi bere baitako puska bat, harima parte bat, edo pixka bat blokeatuak gelditzen dela bere esketa horretan. Beraz, hilabeteak urteak pasatzen dira, eta min horretan ahapatua gelditzen da. Eta hori da ipuin horrek kondatzen duena. Eta nola prozesu edo barne ibilbide baten ondorioz lortzen duen pixkanaka min horretatik erritzaltsatzen. Ni komentatuko dut guztia urruntzea da, Asier Larretxearena. Larretxeak beti marrazten du paisai emozional, sentimentala, bere haurtzaroa eta bere jaioterria lehen planora ekarriz, baino bere bi azken lanetan, bai guztia urruntzea da eta bai idaztea gibelera zenbatzen ikastea da liburuetan distantziak hartzen du protagonismoa. Eta Madriden egin dituen urteak aintzat hartuz eta etxera bueltako bidaiak kontutan hartuz bere haurtzaroa, bere erroak, bere gaur egungo izatean duen garrantzia aztertzen du asko. Eta egiten du era eder eta emozional batean. Sentimentu asko egongo dira, oso era poetikoan idatzita dago, liburua, sentimentu asko, gogoeta asko, Ana egongo da, mendizaleak dira danak, Ana egongo da, mendian eta ibiliko da, baina itsasoari begira horretan, uain horiek eta olatu horiek, bada metafora handi bat bai, ezta? Barruan daukagun sentimentuena, liburu osoan dagoena gainera. Itsaso hori, ezta? Bai, urak nolazbait errepresenta dezake gure baitan inkonsientea dena. Oraindik ahas formarik ez duena ez delako konsientizatua. Eta beraz hori da bere baitan senditzen ditu uainak, uoldeak, eta hori guzia zeharkatu behar du mendian gura ibili alizaiteko metaforekin siniz. Zauri hori, sarritan geuk aska egiten dioguna, zauriari, Ana trebea da horretan. Bai, badu hortarako joera bat, bere gogoeta eta emozioetan ahapatua gelditzeko eta pixka bat zirkuitu etxi batean bezala itzulika eta itzulika aritzeko. Uste dut, berbada ez dena, baina gehiena gertatzen zaigula gizakioi bizitzan bizitugun gora bera edo krisiak edo zerkatzen ditugularik olako bizipenak ukaitea. Eta beraz, hori da kondatu dutana, baina ez dakit, hainbeste nabari den ipuin hortan, baina nire bartez baita ere umore edo ironia puntu bat ere hori luzaz harrapatua gelditzen girelako olako zirkuitu etxietan. Baina badago, liburu osoan zehar bai, tonu hori Anaren esate baterako hirugarren pertsonan kontatuta joango da, bestelako distantzia bat mantenduko dugu berarekin, bigarren ipuina lehenengo pertsonan etorriko dalako, eta beste gertutasun bat eskainiko digu pertsonaiarekin, baina apur bat teoria danok jakinarren praktikara nola eraman dakigun guztia. Bai, mina sentitu behar da, baina gero mina gainditu behar dugu, guztia perfektua izan behar da, baina batzutan ezin dugu. Eta badauka ezintasun horretatik liburuak bai irakurlea identifikatuta sentitu daitekena, ezta? Agian traba txikienan trabatuta geratu gaitezke, bestelako arazo handiagoak izango dituztelako beste pertsonaia batzuk, baina nork jakin, non egongo dan
gure bizitzako traba hori. Ba, eta azken finean, gehienetan garrantzitsuena ez da bizitzan gertatzen zaiguna, baina da gehiago nola bizi dugun gertatzen zaiguna. Eta hori da Anaren ipuinan uste dut agerian ezagia dena, nolaz baita. Ibilaldia izango da bigarrena. Eta, bueno, bestelako bi lagun protagonista. Eta kotxean hartuko du, bat-ematek, autostopa egiten beste bat, eta bizitza aldatuko zaie, bai batari eta bai besteari, nortzuk dira Ibilaldiko protagonistak? Lehena narratzailea izenik ez du, euskalduna da, eta bigarrena adiskide min bat bilakatuko zaiona, Alejandro deitzen da, eta andaluza da. Eta beraz, euskaldunak narratzaileak autostopean hartzen du Alejandro. Eta haien artean hageman azkar bat sortzen da, eta ipuin horren hasieran ukan nuen helburua ipuin hori idazten hasi nintzarik, zantzen erakustean nola batzutan egiten den topaketa batek nola gauzak mugiarazten aldituen pertsona baten baitan. Eta hori zantzen abia puntua, eta nahi nuen nortasunari buruzko galdezketa bat eraman ere, eta beraz hori da topaketa horrek narratzailearen baitan bere buruaz duen hautematea pixka bat mugiaraziko du. Nortasun horretan, eta guretzat, gure izaeran oinarrizkoenak diren kontuak, euskalduna naiz, askorik esan barik, gure joera sexualak zeintzuk diren, ez eta baterako ze argi daukagun guztia, eta egun batetik bestera guztia zalantzan jarri daiteke be bai, eta zer? Bai, hori da, batzutan, ezakin nola ezan, gure nortasunaren alde batzu edo nahi genituzke laburki edo simpleki definitu eta liburu horrek, liburu edo barkatu ipuin horretan erakusten dena da gauzak nahi ginukena edo uste ginukena baino kompleksuagoak izan daitezkela eta beraz hori da pixka bat nahi nuen kompleksitate horretan ibilaldi txiki bat egin. Inger Christensenen Alfabeto, zakit, naturara eraman ninduelako beharrezkoa nuen momentu batetan. Bueno, Sharon Olsen Obulos en la mano liburue aukeratu dut, izugarri gozatzen dut autore honekin, oso provokatzailea da, oso ironikoa da, eta oso gordine. Metaforatik, poesian metaforatik errealitateko edo esplizitosasunerako jauzi bat intzun, autu bat indo hortan, eta bide bat iriki digu beste hoi ere, eta provokatzailea ironikoa eta familia eta epigenetika familian eredatzen dian trauma hoien inguruan asko hitz egiten du, eta poema hotan barne bilduta dago, beraz, gozagarria. 1984, George Orwellena, distopia beldurgarri bat, oso ondo zahartu den liburua da, ze gaur egun irakurrita ere beldurra eragiten duena, amaieran protagonistari gertatzen zaiona, benetan da astoragarria. Eta beste alde batetik, Miren Amurizaren Basa, hemen ez amaieran bakarrik, liburu osoan zehar, protagonistak daukan jarrera, benetan niri astoragarria egin zitzaidan, ulermenetik, ulertzen du zergaitik jokatzen duen horrela, baina hala ere, gaizki dago akaso esate, baina nazka eragiterainoko pertsonaia da, eta hori uste dut, idazlearen meritua dela, beraz, Miren Amurizaren Basa. Zaude, geroago eta bizkorrago datozkit irudiak. Ezkaratzera sartzen ikusten dut Karmele, mai gainetik mugikorra hartzen, eta atzera irteten, eta ardia gailetak jaten. Bueno, norbere esan dugu, sentipenak eta sorpresak, bizitzak ekarri ditzaken sorpresak, eta ateak zabalik utziko dizkigu bai, liburuak, badago biak mendibuelta hori egiten dutenean, bien arteko elkarrizketa sakon bat bai, bestak beste aprobetxatu duzuna, eta badaude elkarrizketen bitartez, bestelako azpigai batzuk liburuan bai, euskalduntasunari dagokionez, esate baterako ipuin horretan nabarmen, espainol bat, eta euskaldun bat egongo direlako. Gogoeta egiten,
zer dan hizkuntza gutxitu bat esate baterako, hizkuntzaren gogoetei buruzko, bueno, pasarte garrantzitsua da, gehiago badaudelako be bai. Bai, hori elkarrizketa luze bat egiten dute hasieran nortasunaren gaietik abiatuz, azken finean euskalduntasunaren inguruan. Hori delako narratzaileak bere lagunak bere nortasunari buruz eskatzen diolarik, narratzaileak bere burua definitzen duelako euskaldun gisa hortik abiatzen da. Eta beraz, hortik abiatu izanak lekoa emaiten dio euskalduntasunaren inguruko galdezketa aski luze bat. Interesgarria dana be bai, askotan hegoaldetik eta iparraldetik ezberdin, atxematen ditugulako gauzak eta ezberdina dalako ikuspuntuak eta irakurlearentzat izan daitekelako be bai, gauza interesgarria. Eta hirugarren ipuina, protagonistak bi ahizpai izango dira, Mirentxu izango da apur bat protagonista, baina Amaia be hortik egongo da, ahizparen etorrerak, berpiztuko dizkio edo bai aspaldiko mamu batzuk, eta batzutan, ze nahi izaten dugun danok, esaten da momentu baten, zapi beltza handi batekin estali geure burua eta mundutik atera. Eta inork ez begiratzea, baina ez da posible. Hori da, bi aizpa horiek erabakitzen dute azkenan auge egitea familiako sekretu pixu bati, eta sekretu horrek haiengan duen eraginari egunerokoan. Bietariko bat, Amaia Euskal Herritik kanpo luzaz egon ondoren, Amaiak erabakitzen du berriz etxeratzea, eta ez dakienez nora joan bere aizparen gana doa. Bere gurasoan etxera itzuli ezinean, badelako preseski familiako sekretu hori. Eta beraz, bi aizpen arteko elkarretaratze hori kondatzen du ipuinak, eta familiako sekretu hori auge egiteko duten manera desberdinari, batak eta besteak. Gorputz asko egongo da. Ipuin horretan, garrantzitsua da esan dugu, oso poetikoa kontakizuna, ipuin guztiena, egin duzu ahalegin hori idazterakoan, Jone, eta literatura aldetik ze poetikoa dan bihotza eta arrazoia ezberdintzea, gorputza eta sentimentuak, baina errealitatean guztia bat da. Bai, hori da. Eta bat gara, eta ezin da bereizi hemen ezer, eta ipuin horretan egiten da ahalegin hori bai, ezta? Esateko osotasunean egon behar garela gure bihotzarekin, gure arrazoiarekin, gure minekin. Gorputza asko dago, bazara aditua, bai, gorputz kontuetan eta energia kontuetan, apur bat jakintza hori jarrita ipuinean bai, ezta? Irakurleari, begiak zabaltzeko. Bai, behin norbaitek liburua irakurri ondoren, oaxa egin ziren lehen bi ipuinetan gehiago sentitzen zela nire nola ejan, alde filosofikoa edo filosofiako ikasle ohiaren aztarna edo zek nola ejan. Eta hirugarrenean aldiz gehiago agertzen zela teraupetaren edo alde hori. Nik uste dut betidanik ukandutala emozioen eta gorputzaren eta baita ere burutazioen arteko loturaren sentsazio azkar hori eta garaian filosofia ikasten olarik ere asko gustatzen zitzaizkidan Nietzsche edo Spinoza bezalako autoreak zeintzuk preseski olako sentikortasun bat duten. Eta, hori da, behar bada hiru ipuinen arteko beste ari gorri bat sentsazioen, gorputzaren eta emozioen arteko lotura horiak. Inigo da iruindar gazte bat, tarteka idazlea, tarteka irakurlea, tarteka langilea, tarteka... Bero hori erabiliko dugu gauza berriak sortzeko. Poesia da, nire beste atal bat, nire hobi bat eta tarteka denbora eskaintzen diot.
Posible da poesia toki guztietan aurkitzea. Proposamen on batek, historia on batek, pertsonai on batek, idazketa fin batek. Editatzeko gogoa izatea, idazleak. Hizkuntza gutxituetan itzulpenek oraindik ez dutela pisu nahikorik. Pandemia osteko lehendabiziko EHZ eta jaialdia. Hirugarren ipuin horretan, momentu baten, protagonista bi ahizpa esan dugu, familia osoa agertuko da, familiako sekretuak izango dira, baina bere bizitza perfektutzat dauka, eta, psikologo bati lehenengo bizketaldi horretan esaten dio, ez zaite zer gertatzen. Badaukagu, joera hori, geure minoiek izkutuan eramateko. Bai, uste dut, ukan dezakegula joera hori azkarki errotua, preseski gure baitan, eta gure gorputzak min fisiko hainitzen bidez oiukatzen balin badu ere gauza batzu ez doaztela ongi, pasat ditzazkegula hilabeteak, batzutan urteak, min horiek kasurik egin gabe, eta hori da mirentzuri gertatzen zaiona ipuin hortan. Baina hala ere, heltzen da puntu batetara, zoinean min horiek eguneroko trabak sortzen dizkioten min horiek, gernu infekzioa, idogeria eta kasik egunerokoan jasan behar dituen kalte horiek, soporta ezinak bilakatzen zaizkion. Eta beraz, momentu hortara heltzen delarik, bere ahizparen itzultzeak ere izkutuan ezagri nahi izan dituen mamu batzu azaleratzen dituelako, erabakitzen du azkenean auge egin eta min horien erruetara joaitea. Askoz zailagoa da aurre egitea, mamuei. Min fisikoai baino, diozu, edo? Orokorrean, eta bizitzak aurrera jarraitzen badu, eta ez diogu begiratzen, kezkatzen gaituenari, segi, momentu baten, esandakoa, ipuinen gertatzen da moduan, gorputzak esan arte, ezin da, begiratu behar da, eta konpondu behar da hau, eta gero hasiko gara ikusten bai, ipuin horretan gauza asko daudelako, bestak beste, zenbat sekretu eta zenbat min, gainera belaunaldi doazenak, egon direnak, guk jakinala ez? Bai, memoriaz osatuak gira, informazioaz osatuak gira, eta hori da ipuin hortan agertzen dena. Badira gure inkonsientean, beraz gure erroan izan daitezke txikitan bizitako gauzak, baina izan daitezke ere aintzineko belaunaldiek bizi izandakoak eta belaunaldi transmitituak direnak. Eta hori da ipuin hortan agertzen dena, bada hola min bat edo kalte bat familian belaunaldi transmititua dena. Eta gauza da agerian ezagri arte pratika batzuek jarraitzen dute, eta baita ere pratika horiek pairatzen dituzten pertsonen baitan defentsa mekanismo batzuek edo, eta biziak hola segi dezake, baina bi protagonistek hor agerian ezartzen dutena da heltzen direla hain batera nun ezinezkoa zaien hola segitza. Baina segituko dute, esan dugun moduan, argitasuna eskaineko digutelako. Ipuinak momentu baten klak bat egongo da, eta guztia ongi geratuko da, norberak alegin hori egin eta gero, noski, nortasuna eta esan dugu erroen izerdia, eta norberak bere erroi begiratuta eta bere barneko mamui begiratuta egin beharko du analizi hori, baina barkamena ere egongo da, barkamena, inguruko egi, baina batez geure buruari zor dieguna, ezta? Bai, hori da gehien bat, pertsonaiak haien buruari zor diotena, eta
barkamena ez da agertzen azken ipuin hortan obligazio bat bezala edo egin behar bat bezala edo agertzen da gehiago posibilitate bat bezala barne sendatze prozesu bat gertatzen den arau agertu daiteken posibilitate bat bezala. Baina ez da moralatik abiatzen den obligazio bat bezala. Ez norbere buruarekin, diot. Bai, hori bai, nork bere buruari hitz egingo diolako, Mirentzuk. Zenbat maite ditugun lagunak, Jone, eta ze zabalak garen lagunekin, eta zenbat aholku ematen ditugun, eta gero geure buruarentzat. Zurruntasun handiegia daukagu askotan, eta ipuin horretan ere saiatzen da hori esaten, ez da? Bai, hori da. Eta gero azken ipuin hortan bada beste bietan bezala funtsan, baina bada nola ezan bukaera baikor bat. Baina hori da ere ipuinen formatuak edo albidetzen duen zerbait. Eta nik nahi nuen hirugarren ipuin hori idaztean ala gai latzak eta aipatzen direnez, emozioainitz mugiarazten ditunez, nahi nuen olako bizipenak jasan dituzten pertsonek ipuin hori irakurtzean ukan dezaten errealitatea pixka bat goxatzen duen zerbait. Zenta ohartuan naizelako ezagutzen baititut olako bizipenak izan dako jendeak ohartuan naizelako hainitzetan biktimak direla bururaino biktima gelditzen. Leialtasun kontuen gatik, hirugarren ipuinean da familiarekiko leialtasuna azkar agertzen dena, eta familiarekiko leialtasunaren gatik askotan edo biktimek ez dituzte salatzen gertatutakoak, edo... Sexu abusuei buruz, ari gara irakurleari ustekotan egon naiz, baina onaino iritsi dana, gu entzuten dagoen batek merezi du jakitea. Bueno, sexu abusuei buruz aritu gara, ezkutuko hiei buruz arizkoa hirugarren ipuinari. Eta inzestoaren gaiari buruz jandaiteke, eta beraz familiako leialtasun horrengatik, errealitatean askotan gertatzen dena familiakoak biktimaren kontra itzultzen direla biktimak salatzen lortzen dolarik, eta gehienetan ez dela ere olakorik gertatzen biktimak ez dituelako salatzen. Eta hola ere kalte horrek kurri dezake belaunaldi batetik bestera. Beraz, hori da pixka bat zakin nola ezan, ez ditu edo nahi nuena ipuin hortan pixka bat argitsuagoa den bukaera bat proposatuz. Urte luzez atzerrian bizi ondoren, emakume protagonistak sorterrira itzultzeko erabakia hartzen du. Itzulera horrek eragiten dion barne bidaia kontatzen du eleberriak, erbesteratze esperientzia bihurtzen dena. Bazen behin mundua iruditan ikusten zuen neskato bat, pentsamendua kolorez betea zuena. Handitan irudigile eta sortzaile bilakatu zen, baina hurbildu liburura gehiago jakiteko. Hainbat ekitalditan jendaurrean irakurritako poemak bildu ditu egileak obra honetan, eta elurraren gainean liburuan jasotakoei poema berriak gehitu dizkie. Ipuin bilduma horrek hiru ipuin biltzen ditu garai desberdinetan idatzitakoak, eta naiz eta gaur egun ezintuzken behar bada gaztetan idatzitako ipuin horiek idatzi nintuelarik dituzten gogoetak edo kezkak edo polita atxemaiten dut hiruak elkartuak izaitea liburu hortan hori ibilbide bat edo prozesu bat ere agerrarazten dutelako.